Arratsaldeon. Ekitaldearen hasierako bideoan ikusi dugun bezala, 10 urte bete dira emakundek bultzaturiko gizonduz programaren barruan hainbat euskal gizonek berdintasunaren aldeko eskutitza sinatu zutenetik. Bertan, berdintasuna oinarri duen gizarte baten alde lan egiteko, eraikitzeko konpromisoa hartu zuten eta emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako jarrera erakustekoa baita ere. Hortik aurrera, hainbat gizonek jarraitu dute haien bidea eta 10.000 gizon baino gehiagoren sinadura jaso du konpromiso eskutitzak. Emakundetik askotan esaten dugu, emakume eta gizonen berdintasuna lortzeko gizarte guztiaren inplikazioa behar dela, eta argi dugu baita ere gizonen inplikazio aktiboa guztiz beharrezkoa dela. Ez dugu guk bakarrik esaten, hala esaten dute berdintasunaren inguruko nazioarteko agiri eta itunek baita ere. Eta legealdi bakoitzarekin batera lantzen ditugun berdintasun planetan islatzen denez, argi dugu gizonekin egindako lan hau emakumeekin alduntzean egin beharrekoarekin uztartu behar dela, emakumeen alduntzea berdintasun politiken ardatz nagusi bat izan da. Gizonduz sortu zanean, hiru helburu nagusia aipatzen ziren. Berdintasunaren alde eta emakumeen indarkeriaren aurka sensibilizatutako eta inplikatutako gizonen kopurua handitzea, berdintasunaren esparruan trebakuntza izango zuten gizonen kopurua handitzea, eta gizonek etzeko lanetan eta pertsonen zaintzan izan beharreko erantzunkidetasuna handitzea. Eta helburu hauetan aurrera egiteko, hainbat ekintza egin dira gizonduz ekimenaren barruan. Aipaturiko euskal gizonen eskutitza, 10.000 gizonek sinatu zutena, aitak izango zirenei berdintasuna sustatzea helburu zuen motxilaren banaketa, 30.000 motxila banatu ziren, eta besteak beste, berdintasun prestakuntza ikastaroak 7.000 gizon pasatu dira hauetatik. Esango nuke, gizonduzek sinergia batzuk sortu dituela gizonen artean berdintasunaren alde. Eta nolabait eredu ere bihurtu dela, ez bakarrik gure herrian, baita gure herritik kanpo ere. Horregatik, etorkizunerako erronkak aipatu aurretik, nik uste dut gaur, orain arte egindakoagatik eskerrak emateko eguna ere badala. Eskerrik asko, lehenik eta behin, gizonduzen sorrerarekin harreman zuzena izan zutenei, Juan Jose Ibarretxe lehendakariari, eta emakundeko zuzendaritzan egon ziren Izaskun Moyua eta Arantza Madariagari. Eskerrik asko, ekimenarekin urte hauetan zerikusia izan duten guztiei. Bai etxeko, eta hemen Ander Bergara aipatu behar dut, zein kanpoko kolaboratzailei. Eskerrak baita ere, berdintasunaren aldeko euskal gizonen eskutitza sinatu zuten 10.000 gizonei. Ikastaroetan parte hartu duten guztiei. Mila esker ere, azken aldian, gizonduz ekimenarekin elkarlanean aritu zareten gizon hautetzi eta gobernuko kargu publikoei. Eta bereziki, Urkullu lehendakariari beti eman digun babesagatik eta gaur aurkezten den ekimenean lidergoa erakusteagatik.